Hipermartxa egin eta gero egokia litzateke luzaketa batzuk egitea. Landutako giharrak hasierako posiziora bueltatzeko. Bikiak, eskuin taloia jarri lurrean eta bizkarra ahalik eta luzen mantenduz, jaitsi. Bigarren luzaketa, iskiotibialak, hankenatzeko partea luzatzeko. Gluteoak luzatzeko, hanka gurutzatuko dugu eta aldaka bera jaitsi. Ezin badugu hau egin, aurretik gurutzatuko dugu eta hori da. Eta jaitsiko gara. Quadricepsa. Hanka hartu eta taloia saiatu ipurdirantzera ematen. Makiak erabiliko ditugu, estabilitatea edo oreka mantentzen laguntzeko. Eta soasa luzatzeko. Goazen egitera beste luzaketa hau. Botak hankatzera, hori da. Saiatu bioinak aurrera begiratzea. Bai. Eta eskuin edo aldaka pixka bat aurrera eraman, gehiago sentitzeko luzaketa. Berdina egingo genuen beste aldearekin. Bale. Tricepsa luzatuko dugu orain. Hartu makilak atzeko partetik eta tiratu beko besoarekin goikoa. Goiko partea. Hemen somatu behar duzue luzaketa. Berdina egongo genuen bestearekin. Bale. Hori da. Aurreko parte guztia luzatzeko, hartu makilak atzeko partean, bota besoak atzera, eta burua uzten dizun arte, joan atzeraka botatzen, aurreko enkadenamendu guztia luzatzeko. Beste luzaketa bat, atzeko partea bizkarra luzatzeko, bereiztu hemen eskapulak. Bale. Eskua goian jarri eta luzatu atzerantz. Bale. Beste luzaketa bat, alboko flexioa, mantendu hor. Beste aldera. Sorbaldak ez eraman, goraka.